Nik urrengo hizlaria aurkeztuko dut. Ikusi dugu ze garrantzia daukan gure ikerkuntza euskeraz egiteak, baina orain aukera edukiko dugu ikasteko gure ikerkuntza horretan ikuspegi feminista txertatzeak ze ekarpen edo egin dezaken, Eta hortarako gurekin edukiko dugu Marta Luxan Serrano, soziologian lizentziatua da bera, eta demografian doktoretza kanpoan egin zuen, Bartzelonan, eta urte askoz bertan aritu zen lanean, Centre de Studies Demographicsen, 2000 urte arte. 2001 urtean itzuli zen Euskal Herriko Unibertsitatera, eta gaur egun soziologia eta gizarte langintzako irakaslea da bera, eta AFIT ikerketa taldeko kidea. Ikerketa gai desberdinak lantzen ditu, alde batetik demografia eta familiarekin lotutako gaiak lantzen ditu, baina ikerketa metodologia feministetan aritua da, eta mugimendu sozialekin lotutako gaiak ere aztertzen ditu, hori erakusten dute bere proiektuek, eta hori guztia bere kurrikulum akademikoa da, baina denbora geratzen zaio ere aktivismorako eta alor feministan edo Palestinaren aldeko borrokan aritzeko eta gauza horietako guztietarako, Orduan, besterik gabe bide emango diot, bere hitzaldiari, ikerketarako metodologia feminista, ekarpenak, eztabaidak eta erronkak. Arratsalde-on guztioi, Igone Zabalak egin duen hasierako hitzak nire egiten ditut, Iker Gazteri buruz esan duen guztia, eta gehituko nuke, oso pozik nagoela, hemen nagoelako naiz eta pixka bat gaixo nagoen, baina agian hobe da, zesaten didate oso askar hitz egiten dudala, gehiegi emozionatzen naizela, eta orduan igual apalago ibiliko naiz gaurkoan. Aurkeztu nautez, Marta Luxan Serrano naiz, eta ikerketarako metodologia feministei buruz hitz egingo dut, eta jarri ditut hemenez, antropologia feminista ikerketa taldeko kidea naizela, izena euskeraz izateaz gain euskeraz ikertzen duen taldea dena, eta euskeraz argitaratzen ditugu gauza dezente, eta baita ere, 2008tik banagoela, orain pixka desagertuta dago mintegi hori, baina urte luzetan ibili gara seminari interdisciplinar de metodologia de recerca feminista deitutakoan, uste dut elebitasun harmoniko horretan biziko nintzateke lanik, katalaneraz ere hitz egiten dudalako, ingeleraz baino beto, eta egia da, karri ditu dala hauek, alde batetik zuek niko katzeko, eta bestaldetik iruditzen zaidalako gaur hemen botako ditudan ideiak, gogoetak edo zalantzak, badirela bi talde horietan dauden pertsonekin sortutakoak. Eta hau da, uste dut nik azpimarratu nahi dudan zerbait da, ezagutza kolektiboki sortzen den zerbait dela, jakintza kolektiboki sortzen dugula, eta ikerketa ere taldean egiten dugula. Orduan, hori ezaigula ahaztu behar, eta zergaitik ikerketarako metodologia feministak esango duzu. Zer da hau, 2008an hain zuzen ere guk ikusten genuena zan, 21. mendearen hasieran epistemologia feministak zientzia zer den pentsatze hori, eta baita ere teorikoki, ekarpen feministak asko garatzen ari zirela, baina gero hori ikerketara eramateko tresna gutxi genituela. Hau da, gauza bat da, teoria bat egotea, eta beste gauza bat da, baina gero nik, kalera ni joanean, jendeari elkarrizketak egitera ni joanean, edo mikroskopioarekin begiratzen dudanean, nola aktibatzen dut hau. Orduan, sortu genuen talde hori, iruditzen zitzaigulako, horretaz pentsatu behar zela, eta baita ere materialak sortu. Hori esan da, gaur egingo dudana da epistemologia feministaren ekarpen nagusiak aipatu, baina sartu gabe eskoletan, izenak aipatu gabe, bakarrik esan nahi dut disiplina arteko zera bat delako, horietako asko fizikariak direla, biologoak direla, ni soziologoa naiz, erdi antropologoa, baina horretaz hitz egin duten horiek beste alor batzuetatik ere badatoz, bestela eman behar esparru batzuetan geratzen den zerbait dela, gero pixkat, ikerketa metodologia feministei buruz hitz egiten dugunean, zertaz ari gara, zein da ikuspegia, zeintzuk dira premisak,
Eta gero planteatu nahi dizkizuet, egun ditugun eztabaida batzuk, erronka batzuk. Eta denbora ematen badit, ikusi dudan atzo, ikusi nuen Oluk eta Arturok eta bukaeran egiten zituzten laulako puntuak, nik bidaitxo bat proposatuko dizuet. Orduan, lehenengoa litzateke, esaten dugu epistemologia feminista zer da hori, eta azkenean oso labur bilduta izango litzateke epistemologia feministak esaten duen, egiten duen kritika da esatea zientzia ez da neutroa, zientzia ez da objektiboa, zientzia ez da arrazionala eta zientzia ez da unibertsala. Eta orduan hori horrela dela ez badugu, ez bagara horretaz hartzen, egiten ari garena da, dagoeneko gure gizartean dauden desberdinkeria sozialak sostengatu, birsortu, eta esango nuke askotan biderkatu ere. Orduan nolabait hori da epistemologo feministak esaten dutena eta gehitzen dute. Zientzia sexista eta androzentrikoa izan da, eta uste dut osasun zientzietan, ez dakit, 11.000 adibide ditugula horren inguruan, fibromalgia, bihotzekoaren sintomak, badakizkizue buru segurazki horietako asko, esaten duten beste gauza bada, emakumeen esperientziei eta emakumeen intereseko gaiei, oso, badakigu emakumezkoek oso interes desberdina ditugula, baina oso leku gutxi izan dute zientzian, eta nolabait ikustezinak izan dira, eta adibide bat jartzeko, pentsatu etxeko lana bestelako lan batzuekin eta lan moduan zenbatuta izateko, hori 20. mendearen bukaeran lortu dugun zerbait da, denbora inkesten erabiliz, baina ordura arte ez, eta azkenengo kritika edo izango litzateke, zientzia edo ezagutza sortzen diren esparru horietan ere badaudela genero desparekotasunak. Orduan, nolabait proposatzen dena ez dela berez irtenbide bat, baina nolabait epistemologo horiek pausoka proposatzen dutena da lehenengoa. Orduan albidetu behar duguna edo bultzatu behar dena da emakumeak ikerketa subjektua izatea. Esan dut eskolak ez ditudala aipatuko, baina hauen izena gerora hauei empirista inosoak deitu egin zaie, azken finean emakumeak egote hutsarekin ez baditugu gauza batzuk, edo ez badiegu gauza batzuei erreparatzen, gauzak ez dira aldatzen, politikan oso argi ikusten dugu, Ayusok ez ditu politika feministak egiten, Orduan, bigarren asuntoa litzateke emakumeak ikerketa objektua, gaur egun ikerketa subjektuari buruz hitz egiten dugu, nolabait ikuspegi feministatik hitz egiten dugunean, baina ulertzeko eta zan, pentsatzea, laginak egiten ditugunean, ikustea, pertsona desberdinei, gauza desberdinak gertatzen zaizkila, eta baita ere, azterketak egiten ditugunean, nolabait, genero desberdinkeriak kontutan hartzea. Eta hor ere, esan behar dut, ni demografoa izan naiz, naizen, baina demografia bada oso adibide dena ikusteko emakumeen datuak erabiltzea ez duela bermatzen, ez ikuspegi feminista, ez genero ikuspegia, ez errez. Demografiak denbora osoan datuak generoaren arabera ematen dizkigu ugalkortasunari buruz hitz egiten dugunean izan ezik. Eta hor gertatzen dena da, eta uste dut Arturok ere atzo momentu batean esan zuen zerbait, zertarako izan ume gehiago, baina guk hemen entzuten dugun, denbora osoan entzuten dugu ume gehiago izan behar ditugu, eta munduko beste leku batzutan ume gutxiago izan behar dituzue. Eta hor geratzen da, ugalkortasuna ere emakumeen arduradu, emakumeak garela, ugalkortasunarekin gertatzen den arduradunak. Beraz, ez da nahikoa, beharrezkoa da, kontuan hartu izan ez diren esparruetan emakumeak kontuan hartzea, baina beharrezkoa da ere gizonezkoak, eta baita ere beste modu batean identifikatzen diren horiek kontuan hartzea. Eta hirugarren pausua izango litzateke, nolabait bilatzea ezagutza sortzeko bestelako prozesu batzuk. Eta prozesu horietan saiatzea, beti ez dugu lortuko, baina saiakera ez badugu egiten, seguro ez dugula lortuko, nolabait, logika heteropatriarkal horiek ez bir sortzen, eta baita ere, dikotomikoak ez diren irakurketak bultzatzen. Nolabait, bestelako gauzei buruz ere hitz egingo dizkigutenak, eta hori horrela egingo bagenu, aukera izango genuke ikusteko, gizarte egiturek zenolako eragina izaten duten,
gure genero iraikuntzan, izan daitekela emakume gizon edo bestelakoa, zen nolako desberdinkeriak sortzen diren, eta, bueno, hoiei aurre egiteko, ate batzuk ireki ahalko genituzke. Eta hori da, azken finean, ikuspegi feminista ekartzen duena, ez? Guazen arreta jartzera, ze bestela desberdinkeria horiek bir sortzen jarraituko dugu. Bai, holaxe. Eta orain salto bat egin nahiko nuke, ze orain arte egon naiz, epistemologiak zer dio, epistemologoiek ze proposatu duten, baina esan dut, bueno, baina niri interesatzen zaidan, eta ikerketari buruz hitz egiten duen kongresu batean gaude, ez? Eta niri interesatzen zaidana da hori nola eramaten dugun ikerketara, bai? Eta orduan, horretarako oso uste dut atzo izan genuela hemen oso adibide ona, ez? Jensenek egin zuen, aurkeztu zuen diseinu metodologikoa, erabat bat egiten du, nire proposamen, bueno, nirea ez dela nirea, ez? Ikuspegionetatik egiten dugun proposamenarekin. Zergatik, oso nolabait kontatu zigulako, ez? Ikerketa prozesua nolakoa izan zen, gogoeta bat egin zuen ikerketa prozesu horretan hartu zituzten erabakiei buruz, zergatik egin zuten kontazigun, ez? Nola erabaki horiek, zenolako eragina izan zuten adibidez lagina eraikitzerakoan, zenolako harremana izan zuten subjektu horiekin, eta nola subjektu horiek adibidez, ez? LGTB gazte horiek ikerketaren diseinuaren parte, diseinuan ere parte hartu zuten, ez? Hori da, nahi baldin baduzue, proposatzen den beste gauza bat dela guazen ikerketa subjektuak kontuan hartzea eta guazen pentsatzea zenolako harremana dugun ikertzen dugun horrekin, ez, eragina duela emaitzetan, bai? Eta honekin beste bi gauza azpimarratu nahiko nituzke dela pentsatu behar dugula datuak sortzen ditugula, ez ditugula biltzen, datuak sortzen ditugu. Ze galdetzen badugu modu batean, eta nik bakarrik galdetzen baldin badiet, noizbait eskonduta egon diren emakumezkoei zenbatume izan duten, dela Estatu Espainiarreko zentzuan 1989 arte gertatzen zena, bai? Osa, ez dela, pasadira urteak, baina ez horren beste, orduan ez dakit, eskongabeek zenbatume izan duten, ez da gizonezkoei buruz ez dakit ezer, ez? Orduan, datuak sortzen ditugu, sortu alditugu oso modu nahi baldin baduzu intenzionatuan, atzoko adibidean bezala, edo sortu alditugu, galdetegiak egiten ditugunean, ari garelako, galderen formulazioarekin datuak sortzen. Orduan, hori da, esan nahi nuen zerbait, eta, eta honekin lotuta, ekarri nahi nituen beste bi adibide. Adibidez, dinot ikusteko, nola datuak sortzen ditugun, eta nola batzutan, gizon eta emakumeek zer egiten duten begiratzeak ere ez den nahikoa. Eta atzo Onintzale Gorburuk iztun mamarratxoak aipatu zituen. Karo, euskararen erabilera neurtzeko askotan erabiltzen dena kale neurketa da. Kale neurketan iztun mamarratxoak kanpoan gelditzen dira. Eta gure gogoeta bat, gogoeta partekatu bat da, ez kale neurketak ezote duen euskara iztun dikotomiko bat eraiki. Eta horretaz, pentsatu beharko genukela. Esaten dut, pixka bat gauzak konplejikatzeko edo buelta batzuk emateko horri. Hori izango litzateke, nolabait, metodologikoki, ikuspegi feminista hori txertatu nahi badugu, egin beharko genuken zerbait, edo pentsatu beharko genuke gauza horien inguruan, eta hor dago, aldago ikerketarako metodologia feministarik eta esango duzu oratu egin da, bera horretaz hitz egitera etorri da, eta bai horretaz hitz egitera etorri naiz, eta hau da, lehenengo planteatu nahi duan lehenengo eztabaida, hemen nik badaukat erantzun argi bat dela baietz, baina gaina esango nuke, ez zait asko interesatzen, ez dut horretaz eztabaidatu nahi. Nahi dudana da, ziurtatu, uste dut pixkatantzua dela, berdin dit, dagoen ala ez. Nik nahi dudana da, ziurtatzea, badugula aukera eta saiakera egingo dugula, egiteko ikerketa modu batean, nola bait, epistemologo feminista horien kritikak integratzen,
teoria eta praktikaren arteko harremana dagoela, ez, ziurtatzen, uste dut ere, ez da gauza bera, baina atzo momentu batean Arturo Elosegik ere esan zuen, ez, nola esan zuen, lokatzetan sartu behar zarela, ez, eta nolait hori ibili behar duzula, gerora esku hartze egokiak proposatzeko. Nik uste dut teoria eta praktikaren arteko harremana ere horrela pentsatu behar dugula. Teoriak balio behar digu praktikak aztertzeko, ez badigu horretarako balio, igual oso ondo geratzen da paperean, baina gero ezin badugu horrekin ez ere egin ez digu balio. Eta aldi berean, praktiketatik teoriak ez sortu behar ditugu. Orduan, hori da gauza bat, bestea da, lehen planteatu dudana da, ez? Tradizionalki subjektu-objektuen arteko harreman hori berpentsatu behar duela eta beste modu batean planteatu, eta baita ere publiko-pribatuaren eremuen artean, eta ikerketa prozesuaren inguruko gogoeta egin, eta nik esango nuke ere oso garrantzitsua dela, atzo, Oluk egin zuena, dela kontatzea, ze erabakiak hartu dituzun, eta ze gauzak atara diren ongi eta gaizki, metodologikoki, ze horrela ikasten dugu. Horrela ikasten dugu, bestela, esaten badu zango dut, 150 inkesta egin ditut eta 8 elkarrizketa, baina hor ze gertatu da. Eta askotan ez dugu horretaz hitz egiten, eta uste dut garrantzitsua dela, hemen ikusten dena, dela ikerketaren sukaldea erakustea. Guk askotan erabiltzen dugu metafora hori, uste dut oso askar juten ari naizela. Pentsatzen nuen, orduan, ikusten dudanez, jungo naiz lasaiago. Bai. Lehen entzaiatu dut eta ez nintzen heltzen. Orduan esan dut, azeleradoreari emango diot, baina ez lasaiago hitz egingo dut orain eta jarriko ditut adibide batzuk eta igual horrela hobeto ulertzen da esan nahi dudana. Eztabaida antzu hori alde batera utziko dugu eta badaude beste eztabaida batzuk. Lehenengoan ere oso posizio argia daukat, besteetan ez horren beste, eta da, ez dut inoiz horrela deitu gaur da lehenengo eguna ikusteko ikergaztek sorkuntza bultzatzen duela, ez tekniken feministometroa edo. Eta hau da, ez badago eztabaida bat eta egile batzuk diote teknika kualitatiboak askoz ere feministagoak direla. Eta guk urtetan Simref horretan egiten genituen metodologia ikastaro batzuk eta beti gogoratzen dut ikasle batek esan zuela, gazteleraz esango dizuet esan zuen, voy a salir del armario y a declarar que soy cuantitofóbica. Niretzat horrek ez gaitu inora eramaten. Nik uste dut edozein teknika lehen aipatu ditudan premisa guzti horiek kontutan hartzen baldin baditugu, ikuspegi feminista batetatik lan egiteko balio digula. Are gehiago, esango nuke oso beharrezkoa dela teknika kuantitatibak feministatzea. Zergatik? Adibidez, estadistika publikoak askotan teknika kuantitatiboetan edo datu jasoketa kuantitatiboetan oinarritzen direlako eta ekarri dut, hau da, gaztelerazko itzulpena, katalaneraz da jatorrizko liburua, dela nola txertatu genero ikuspegia, ze administrazioekin lan egiten duzunean ikuspegi feminista, ez da gauza bera, exactamente, baina ikuspegi feminista jartzea oso zaila da, baina, hobe da generoa jartzea eta egitea, ez egitea baino, hau da, Institut Català de les Dones zaintzat egindako lan bat, eskuragarri dago, bai katalaneraz eta baita gazteleraz, eta ni ibili naiz Eusko Jaurlaritzarekin ere askotan, saila desberdinekin horretan, nola txertatu genero ikuspegia estadistika publikoetan. Zergatik? Gero estadistika publikoak erabiltzen direlako aurrekontuei buruz eztabaidatzeko eta horrelako gauzak. Orduan, gai batzuk ez baditugu mai gainean jartzen, horretaz ez dugu hitz egingo, horretara ez da dirurik bideratuko. Orduan, gauza materialei buruz ere hitz egiten ari gara. Orduan, hori izango litzateke gauza bat, egia da ere, badaudela teknika batzuk, nahi baldin baduzue, horrelako ikerketa espazio feministetan sortu izan direnak, eta adibidez atzo Onintzale Gorburuk aipatu zue
Udanek aipatu zuen, Udanek aipatu zuen, bai, entzaiatu dut, baina hortxe dagoenak, berak aipatu zituen, ez, gorputz etnografiak antropologia feministaren, ez, sukaldean sortutako teknika bada, eta egia da, oso zaila dela, feminista ez den ikuspegitik erabiltzea, nik esango nuke zinezkoa dela, ez? Eta ez dakit, pentsatu aldugu, ez? Ekoizpen narratiboak, antzeko gauza bat esango nuke. Baina, bueno, gero badaude beste gauza batzuk, eztabaida taldeak, jende asko esaten duela, hori, kualia askoz ere feministagoa da, hori merkatua aztertzeko erabili izan da batez ere, ez? Orduan, bueno, pixka bat horretan pentsatzea, ez dela horren beste, ez? Ze teknika erabili behar ditugu gure ikerketarako egokiak direk teknikak. Eta bat baino gehiago erabili albadugu, oso ondo, ez? Baina nolabait, ez? Egiten ditugun galderen arabera izango da tekniken aukeraketa. Bale. Gero dago hori, subjektuen afera eta zilegizko ordezkaritza edo, ez dakit horrela esan da ulertzen den, baina da, zeintzuekin egin aldugu lan. Non dago muga? Guk hitz egin aldugu herri hijituan gertatzen den desberdinkeriari buruz, bai ez, nik ez daukat erantzunik dakidana da, ez dela ikerketan ematen den, ikerketan soilik ematen den eztabaida, uste dut bertsolaritzan, ez, momentu honetan bizi-bizi dagoen eztabaida badela, uste dut subjektuaren singularitatea muturrera eramaten baldin badugu, gu bezalako besterik ez dago, ez? Eta gainera, orduan bakarrik gure buruari buruz hitz egin ahalko genuke, bai uste dudana da, batzuetan, depende zer ikertzen dugun, komunitate bateko kide izatea garrantzitsua dela, ate asko irekitzen dizkizulako, bai uste dudana da, bestelako subjektuekin lan egiten dugunean, ikusi behar dugula, komunitate horien beharrak zeintzuk diren, komunitate horien kezkak zeintzuk diren, eta kontraste elkarrizketak izan behinik behin, ze bestela estraktibismoa egiten ari gara. Eta gurean, adibide bat jartzearren, nik orain mugimendu sozialen inguruko gauzetan lan egin izan dut urte dezentetan, eta egia da, gauza asko egin izan ditugula, ikertzaileak ere mugimendu sozialetako parte garelako, ze bestela jendea onaino dago. Ez dakit badakizuen, baina hasi zirenean gradu amaierako lanak eta master amaierako lanak egiten eta urte batzuk pasa zirenean, momentu batean egon ziren bi elkarte, Mujeres del Mundok momentu batean esan zuen, mesedez, ez bidali beste inor, eta Euskal Herriko nekazarien elkarteak atara zuen zerrenda bat gaiekin, eta esan zuen, gu prest gaude, master amaierako lanak eta gradu amaierako lanak egin behar dutenekin hitz egiteko eta ez kolaboratzeko, baina gai hauen inguruan lan egiten baldin badute, direla guretzat interesgarriak direnak, ez? Orduan, hor badago, ez, beste eztabaida bat, ez? Beste asunto bat da, mugimendua, unibertsitatea, arituak, adituak, eta hor ze harremana dagoen, ze tentsio dagoen, eta hori nola, ez? Ebazten dugun, eta jarri nahi ditut, bi adibide desberdin, edo, pentsatzeko bi gauzen inguruan, ez? Bata da, nik esango nukela, tentsioak egon badaudela, baina elkarlana ere badagoela, eta ikasi dut, hemen ikusten jendeak ekartze dituela gauzak, eta interesgarria dela, uste dut, elkarlan hoietako emaitza bat dela ezagutzaren matazak, ez? Emagin elkarteak, orain dela urte batzuk argitaratutako ikerketa feministari buruz oso interesgarria den, eta oso irakurtzen den liburu bat, eta hor, unibertsitatean lan egiten dugun batzuk, parte hartu genuen kontraste moduan, eztabaidatu genituen gauza batzuk, ez dakiz zer, emaginek sinatzen du, izein kolektibo batekin sinatzen da, hori ere interesgarria da, galdu dugula kolektiboki, eta ez kolektiboki izaten dudanean ez da sei izen propio jartzea, baizik eta kolektiboki gauzak ez sinatzeko ohitura, orduan elkarlana egon badago, eta nik uste dut batzuetan falta dena da baita ere mugimenduetatik sortu diren ezagutzei erreferentzia egitea. Hau da,
Eta ekarriko dut oso adibide simplea, interseksionalitatea, bolo-bolo dabil. Berez, ikuspegi feminista interseksionala erabiltzen dugu orain. Interseksionalitatea hitz egiten dugunean, zu bazoaz ez dakin nora begiratzen duzu eta beti agertzen da Krensguk, bale? Krensguk hitz egin zuen interseksionalitateari buruz, baina interseksionalitatearen kontzeptuaren edukia planteatu zutenek feminista beltzek izan ziren. Orduan, hoiei aitortu behar zaie. Osea, iruditzen zait, ez, badaudela ekonomia feministaren baitan erabiltzen diren kontzeptu asko mugimenduan sortu direla. Eta uste dut, aitortza hori egin behar dela. Eta uste dut, gure maletan, bueno, zuek ja egin duzue, baina, ez, edo tesietan ere, bueno, batzutan erabili alditugula, ikusi alditugula hor ze gertatu den, ez? Eta saiatu behar garela, harreman horiek hobetzen. Eta horretarako beste gauza bada, lehen esan dudana, ez, extraktibismorik ez egitea, eta baita ere, pentsatzea, ikerketa egiten dugunean, bueno, emaitza batzuk, ez, bizi garen lasterketa honetan, bai edo bai, artikulo zientifikoa izan behar direla, baina pentsatu aldugula beste formatu batzuetan, ez, devoluzioa egitea garrantzitsua dela, eta pentsatu aldugula ere, artikulo zientifikoak egiteaz gain, bueno, badale egin dugun komunitate horientzat ze izan daiteken interesgarri, ze formato, ez, ze nola egin, bale. Eta azkenengo eztabaida edo, bueno, honetarako bai ez dudala inolako ez daukat erantzunik, baina uste dut atzoko hitzaldietan ere agertu zela da, bizi garen garai kapitalista, neoliberal atzerakoi hauetan ikerketa feminista egitea posiblea alda. Ez dakit posiblea den, baina bintzatzaia gaitezen. Ez hori da nire mezua. Bai, horiek izango lirateke nahi baldin baduzue eztabaidak, eta gero daude, bueno, erronka batzuk, ez? Zeintzuk dira, lehenengoa izango litzateke hori, espazioak eta estrategiak, aukerak eta mugak, uste dut, bueno, adibidez, Euskal Herriari begiratzen badiogu, antropologia feminista erreferentea da, eta egia da, esango nuke nazioarte mailan, bueno, pisua duen zerbait da, baina, bueno, ni soziologiatik nator eta egoera desberdina da, eta uste dut beste disiplina batzuetan ere oso bestelakoa dela. Orduan, pentsatu behar dugula, bueno, nola edatu zientzia egiteko modu hau, eta esate dut, pentsatzen dudala edatu behar dela, bestela ari garelako etengabe desberdinkeria sortzen, eta ikuspegi feminista interseksionala aplikatuko bagenu nolabait, bueno, behintzat, gauza batzuekin kontu zibiliko ginateke, baina hor, pentsatu behar ditugula, ze aukerak ditugun, ze mugak, ze estrategiak erabili, eta nolabait ere, atera, nahi baldin moduzue, eroso egiten zaizkigun espazio horietatik, eta beste batzuetara jutea, ez? Eta txorrada bat ere esango dut, baina aspaldi, ez? Kongresuetara juten garenean, nien naiz inoiz juten genero zerara. Beti juten naiz, bueno, beste ezagutza zabalagoetara, hitz egitera, ez? Ikuspegi feminista batetatik, bai? Bueno, hori da asunto bat, bestea da, zer egiten dugu, edo ez, erronka bat da, nik uste dut interseksionalitatearekin ari garela, uste dut hemen aurkeztu diren lan batzuetan ikusi egin dela hori, baina uste dut dekolonialitatearen gaia hortze dugula, ate joka dago, kalean ere oso presente dagoen zerbait, eta pentsatu behar dugu zer egingo dugun horrekin, eta nola karriko dugu ikerketa eremura, bai? Laugarrena da ezagutza kokatuen benetako aktibazioa, ezagutza kokatua, azken finean, suporatzen dut badakizuela zer den, baina badazpadan oso labur esango dut, dela, pentsatzea, ezagutza beti egiten dela, posizio batetatikan eta posizio horrek, eragiten duela, ezagutzeko moduetan, eta ikerketa bat egiten baldin badugu ere, prozesuan eta emaitzetan, eta hortikan ondorioztatzen dena da, edozein ezagutza partziala dela, eta ezagutza desberdinak behar ditugula zerbait osatzeko, baina, eta hau da, saltatu dut bat, gero jongo naiz, hau da, master irakaskuntzatik datorkidan, edo datorkigun keska bat, jendeak esaten duela, ni naiz, 54 urteko
emakume boiera txuri bat, eta hor geratzen naiz. Ja, baina horrek zer eragina du zuk gerora egiten duzun ikerketan? Eraginik aldu, ez, jendea elkarrizketatzera juten zarenean, juten bazara. Lehen behak eta aipatu du norbaitek, ez? Junal zaitezke, edo behak eta egitera LGTB espazio batetara komunitate horretako kide ez bazara. Hor, gauza batzuk, edo ze eragina du zu komunitate horretako kide ez izatea, edo izateak. Hori da, niretzat ezagutza kokatuaren benetako aktibazioa. Ikustea ere gure posizioak ze eragina duen ditugun emaitzetan. Ze hori da nolabait ez partzialak garela adierazteko modua. Eta baita ere modu egokian egiten ari garela, ez dakit ulertzen zaidan, ez? Baina iruditzen zait, batzuk esaten dute, ez, ikuspegi feministaren edo metodologia feministaren objetibotasuna hain zuzen ere hori dela, ez? Gure partzialtasuna, ez, zertan datzan ongi erakustea, bai. Bestea ere badator masterreko eztabaidetatik, eta atzo ere berriz hartuko dut, atzo Arturok esan zuen gauza bat, baina berak esan zuen irakasten asko ikasten dela, eta nik esate dut hori horrela dela, ez? Eta hemen ere egun hauetan nik ikasi dut, eta ez? Baina, karo, badaukagu ez, hor jendea, ni metodologia klaseak ematen ditut beste leku batzutan ere, baina ikasketa feministak eta generoko masterrean, eta egia da jendea datorrela, ez, oso grinatzu, oso ondo, esan nahi dut, gauza egiteko gogo handiekin, eta orduan gogoratzen dut, eta jarriko dizuet adibide zehatz bat, aber ulertzen den zer esan nahi dudan horrekin, galdera horrekin, nola igaro apostu politikotik diseinu metodologikotara bidean bizia galdu eta inorela hilgabe, bale? Dela, bazegoen pertsona bat ari zena, Bizkaian, nagusien egoitzetan, gertatzen ari ziren burruken inguruan lan egiten. Eta egin zituen, demagun, 10 elkarrizketa. Ez? Eta orduan ikaskidek, ja, baina ez duzu pertsona ez binariorik sartu. Eta esate duzu, ni alde nago, esan nahi dut, guk proposatzen ditugun estadistikak eraldatzeko proposamen horietan, ez binariotasuna jasotzen da. Baina agian, ari bagara, ez, erabat feminizatuta dagoen eremu bati buruz eta borroka sindikal bati buruz, agian, ez da eskakizun beharrezkoa edo ulertzen da esan nahi dudan. Orduan, nola pentsatzen dugun eta nola, ez, berpentsatzen dugun generoa, nola desiraikitzen dugun, nola juten garen dikotomiatik arago, baina ezin dugu ez da ere kontinuum bat egin ze horiek ere muturrak dituzte, baina gero nora egiten dugun hori praktikan, ez? Eta batzutan, lan egingo dugu bakarrik beraiek buruan emakumeak moduan irakurtzen dutenekin, beste batzutan emakume eta gizonekin, beste batzutan bakarrik transekin, eta ez, baina ez izatea, bai ulertzen da, ez? Hori da. Eta azkenean izango litzateke ere ikerketan dauden botere harremanak, horretaz pentsatu behar dugula, ikerketa taldeetan botere harremanak daude, ez gaude guztiok posizio berean, zer egiten dugun horrekin. Nik uste dut, botere harremanak desagertuko ditugula esatea ez duela zentzurik, ez da egia, eta gaina ez dakit eraginkorra litzateken ere, adibidez unibertsitatea bezalako eremu batean, behar dugu boterea duen jendea, gure ikerketa taldeetan, baina da, gero hori nola kudeatzen dugun, zer egiten dugun horrekin, bai? Eta bai ikerketa talde barruan, baina baita ere, ari garenean jendearekin lan egiten. Eta berriro jungo naiz atzoko adibidera, zoragarria izan zen, eta orduan egon naiz, ez, edera jensenena berriz, dela norbaitek egin zion galdera bat, ez, uste dute adierazkortasunari buruz, edo ez dakiz, ia emaitzak esanguratsuak ziren ala ez, baina berak erantzunean ere beste zerbait erantzun zuen, ere oso interesgarria izan zena, dela guk konbidatu ditugu gazte hauek diseinuan parte hartzeko, konbidatu ditugu materialak sortzeko, baina ez ditugu jarri materialak aztertzen, ez da beraien ardura hori gure ardura da, ez? Nik uste dut hori ez egiten dugunean ikerketa hori ikusi behar dugula, eta gure ardura direla gauza batzuk, eta meloi batzuk irekitzen baldin baditugu, gero ere ezin dugu jendea hor, ez, abandonatuta utzi. Esan nahi dut, indarkeriari buruz hitz egiten ari bagara, indarkeria matxistari buruz hitz egiten ari bagara, agian pentsatu behar dugu, badaudela teknika batzuk,
Adibidez, ekoizpen narratiboak lagungarriak izan daitezkela egoera horietan dauden pertsonek, ez, egoerari aurre egiteko. Orduan, bueno, ez, eta olako gauzak. Bale, bueno, orduan, hauek dira, nik uste dudana erronka moduan ditugunak, eta orain, bai, atoda ostra jun naiz, eta orduan, denbora emango dit, ekarri dut, hau da, propaganda pixka bat egiteko, mugarik gabeko ingenieritza eta unibertsitate kritiko sarea, eta baina mugarik gabeko ingenieritzak badauka, ez dakit ezagutzen dituzuen beraien materialak, baina material pilo bat dute ikerketa ikuspegi kritiko batetatik egiteko, bai nola txertatu metodologia feministak, baina baita ere nola landu devoluzioa dela, askotan oso gutxi lantzen dugun zerbait, eta orduan, bueno, badakit zuek hau, ez, egoera hau gainditu duzuela, master amaierako lana, gradua amaierako lana eta gauza horiek, baina uste dut ekartzen dituztela gai batzuk interesgarriak direla ere, nik orain proposatzen ari naizen ikuspuntu horretatik lan egiteko, ez? Gauza bada hori ez, zertarako ikertzen dugu? Zertarako ikertzen dugu? Ez? Batzuk esango dute gustokoa dugulako. Nik uste dut ikertzen dugunean ere, behintzat horrela ikusten dut nik zientzia, da bizi nahi dugulako, ez dakit, ez gustoagoa den mundu batean. Uste dut ikerketa guztia ez dijoala bide horretan, baina, bueno, pentsatu nahi dugu horretarako aukera ere egon beharko lukela, eta gainera, bueno, euskeraz egin aldugula, ez? Ba, hori, orduan, beraiek planteatzen dute, hori ez, gizarte eragileak ez implikatzen dituen ikerketak egitea, edo pentsatzea ikertzen dugunean hau esan dut, baina berriz pixkatastuna esango naiz, eta errepikatuko dut, komunitate batean bizi garela, eta orduan ikusi behar dugula guk ikertzen ditugun gai horiek nola eragiten dioten komunitate horri, eta kontraste batzuk egin behar ditugula. Ez jakin behar dugula zeintzuk diren dauden arazoak, jendeari ez egin gauza bat guretzat interesgarriana dena eta kitxo, ez? Hori izango litzateke gauza bat. Beste bat da, testu ingurua, ez? Ziurtatu testu ingurua ulertzen duzula, eta uste dut ere, atzo oso Amaia Rodriguezek planteatu zuen adibidean ere, berak oso ondo azpimarratu zuen hori, ez? Esan zuen, ez ditut hitz zehatzak gogoratzen, baina saia egiten zaigu, ez? Hor, basoan dagoen pertsona horrek, bueno, edo nola da, ahosko handian dagoen pertsona horrek, zenolako estres linguistikoa bizi duen. Baina, ez, egin behar dugu, hurbildu behar zara horra, ez dakit, uste dut testu inguruan, kokatzea gauzak oso garrantzitsua dela, eta beharrezkoa dela ikerketa egokia egiteko, ez? Eta gero, ez, esaten dute beraiek, eta lehengo egunean ere, lehengo egunean ez, atzo hori azpimarratu zen, baina uste dut espazio hau badela horretarako aukera bat, disiplinaz gaindiko ikerketak proposatzea. Beste arlo batzuetan ibiltzen direnekin lanean egotea, eta ezin badugu ikerketa batera egin, behintzat kontsultak egin, kontrastatu, irakurri beste disiplina batzutan egiten dena. Eta irakurri esaten dudala oso garrantzitsua da, lehen aipatu ditut gizarte mugimenduak eta gizarte mugimendutik sortutako ezagutza, baina baita ere oso garrantzitsua da zenolako erreferentziak erabiltzen ditugun. Zenbat egile afrikarrak erabiltzen ditugu, egile transak erabiltzen ditugu, ingeleraz idatzita ez dauden erreferentziak erabiltzen ditugu, esan nahi dut, pixkat guk zenolako genealogiak eraikitzen ditugun ikerketa egiten dugunean, eta horretaz ere pentsatu behar dugu. Ez badugu pentsatzen, egingo duguna da, ingelesa gora eta beste guztia, eta ingelesa eta estatu batutakoak eta Britainia handikoak, eta hortxe, ez? Orduan hori pentsatu, gero, ondo nijoa, 2 minutu edo ditut, gehiago, nire buruan, vamos. Metodologia emanzipatzaileak erabiltzea, bai, eta horrek esan nahi du, lehen esaten nuena, guazen pentsatzera, zergatik egiten ditugun gauzak egiten ditugun moduan, eta ze beste moduetan egin alditugun, ez? Guazen pentsatzera, azkenean ikerketa
artisautza kontu bat dela, ez? Eta ikerketa egoera bakoitza bakarra da. Orduan, oso ondo dago ikustea zer egin duten beste batzuk, beste egoera batzutan, baina guk eskuartean dugun egoera hori bakarra da. Eta hor, bueno, irudimena erabiltzea ondo dago. Kontuz, hau esaten dut, eta baita ere esaten dut, batzutan ikerketa batzuk egiteko oso ondo egindako inkesta batekin nahiko dugula. Edo oso ondo egindako elkarrizketa batzuekin. Ze batzutan jendea sartzen da ere sortze zera batean esaten duzula. Bueno, bale, baina igual ez da beharrezkoa. Depende zer egin behar dugun. Depende zer egin behar dugun. Udanek aztertzen duena aztertzeko, gorputz etnografiak nik esango nuke teknikarik egokiena dela, baina igual borroka sindikal bat aztertzeko ez edo baita, ez dakit, ez? Baina, hori izan nahi dut, ez? Pixka batola, eta gero, hori guztia jakinda esatea zientzia ez dela neutroa eta ez dela objektiboa, ez duela esan nahi gauzak edozein modutan egin alditugula, ez? Badaude gauza batzuk, badaude ikerketa egiteko modu egoki batzuk, kontuan izan behar dituztenak, zenolako galderak egiten planteatzen ditugun eta ia aukeratzen ditugun teknikako hietarako egokiak diren, zenolako harremana eraikitzen dugun subjektuekin, eta nik berriz nijoa atzoko hitzaldira, oso ondo azaldu zuen guztia, eta nik gehituko nuke, eta konpromesua hartu behar dugu, ikerketa bukatzen dugunean, metodologikoki eman ditugun pausu horiek eta izan ditugun aurkikuntzak, eta aurkikuntzak beti ez dira gauzak oso ondo atara zaizkigula. Batzutan gauzak gaizki ataratzen zaizkigu eta hortikan ikasten dugu, edo badago zerbait sortzen da. Orduan, guzti hori jaso, eta euskeraz artikulu bat idatzi. Eta, hori izan, nire ekarpena gaurko. Baita ere, esatea, sartzen baldin bazarete Sinref web orrialdean hor material desente daudela, eta baita ere, esatea, Euskal Herriko Unibertsitateko repositorioan, neukan diapositiba bat materialekin, baina kendu dut luzatuko nintzelako, hor ere dagoela adibidez ikasketa feministak eta generokoak hor egindako mastera mailerako lanak bikain izan dutena, eta egileek argitaratzeko prest egon direnak, eta ikusteko diseinuak nola egiten diren, nik uste dut oso lan interesgarriak direla. Eta